Dei bat egin nahi dezuegu zuei, entzuten ari zabeten zuei. Zabaldu etzazue mezu hau. Zabaldu Euskal Herri osoan, zabaldu Nafarro osoan, zabaldu munduan mezu hau. Jakin dezan jendeak zer ari geran gogoratzen. Etorri zaitezte Noainera, etorri ekainaren 27an. Getzen bilduko gera, eta Getzetik Iruñara etorriko gera, memoria historikoa simbolizatzen duen makila, handik Iruñara ekarriz. Simbolizatu nahi dugu, han Noainen erori ziran haiek, benetan pixkanaka Iruñara etorriko direla. Iruñakin batera Nafarro osoa berreskuratzera. Txandaka egingo dugu etortze hori. Makil bat, simbolo bat, eskutik eskura pasako da. Eta eskutik eskura ekarriko dugu mezu hori. Ahal da, posible da, Nafarroa berriro berreskuratzea. Aurten, zuek denon laguntza eskatu nahi dugu. Posible dezue, zuek ere etortzea, martxara. Posible dezue, zuek ere txanda baten jabe izatea. Zuek, zuen eskuekin, mezu hori batetik bestera pasa ahal izatea. Horretarako, lehenengo ekainaren 27an etorri, Noain Getzetik Iruñera. Noainera etorri eta elkarrekin egingo dugu bide hori. Ekainaren 27an denok elkartuko gera Getzen, Noainen. Eta handik Iruñera etorriko gera. Zuek ere jantzi pañolo gorria. Eraman makila eskutik eskura. Zer makila eramatearekin memoria historikoa ekarriko dugu handik Getzetik Iruñera. Etorri zaitez gurekin.